zalantza baten ondoren, Mario Beltzak esku altxatu zuen. Pues... nada! Literaktun sarean osatzen den jaialdi bat da, Donostian kokatutako kultur, erakunde, espazio eta eragile ugarik osatzen duten jaialdi bat da. Eta bestetik esango nuke literaturara hurbiltzen dela Literaktun ikuspegi anitz batekin, ireki batekin eta literatura egiten duela konektatu. Konektatu disiplina ezberdinekin, zinea, antzerkia, noski literatur genero guztiak, eztabaida, eta horretaz gain esango nuke ere konektatu egiten duela bere gizarte garaikidearen hainbat gaiekin ere. Literaktun 18ko ardatz nagusiena minaren esperientziak dira. Mina alderdi ezberdinetatik hartuta, gatazka politikoa, pertsona maitatu baten galera. El dolor en la literatura pues es un tema imprescindible. Muy buena parte de la vitalidad y de la gratitud por estar vivos viene también del reconocimiento del dolor y de la muerte y de la capacidad de mirarlos de frente. Y la literatura tiene que ser una herramienta que nos abra esa puerta también. My new novel publisher, it's an old novel, but publisher is called As If I'm Not There Right Now. I wrote a book about mass rapes of mostly Muslim women in Bosnia based on documentation. And so every little detail in the book is true. And in this way, you can somehow come closer to the reader and present a very emotional picture of what happened so that people could identify with that, the readers. Euskal literaturako idazle azpimarragarriek bere lanak aurkeztuko dituzte esan bezala ba primizian Donostian. Klasikoak izango ditugu ere eta eztabaidak, ez? Importantea iruditzen zaigu ere eztabaida garaikidearen alorra jorratzea jaialdian, ba gaur egun prentsan eta baita akademian eta unibertsitatean lantzen diren zenbait gai, ez? Adierazpen askatasuna, Europaren norabidea eta kulturaren diskursoak adibidez. Bereatza handiegia da. Etorri liburutegira esan zieten eta emaiguzue zuen ahotsa.